Garagardoa. Adituek diote edari prestaturik zaharrenetako bat dela. Paleolitoan jada egiten omen zen. Izan ere, urre koloreko likidoak betidanik obsesionatu ditu herri guztietako gizarteak. Munduko ekoizpena azken urtetan jaisten ari bada ere, 1900 milioi hektolitro ingurukoa da gaur egun, eta hoietatik 507 milioi hektolitro inguru kontsumitzen dira Txinan adibidez. Euskal Herrian, 19. mendean hasi zen garagardogintza industria. Geroztik gauzak aldatu ziren, eta zerbeza industria ere bai. 21. mendean garagardogintza txiki eta ertainaren loraldi bat egonda. Hoietako bat da Naparbier, Noainen, Iruñetik 6 kilometro iparraldera. Bertan lan egiten dute 6 langileek mota askotariko garagardoak ekoizten dute. Gaur, nola egiten da saioan, garagardo bat eginen dugu. Bihurtzen gaitu eroak, baitan hause da rokanrola. Ongi etorri Naparbiera, Noainen gaude, gure garautegi txikian. Taldea 6 pertsona gara, Juan, Rikar eta Juantxo, ekoizpena eta ontziratzea ari dira. Pertsona bat Javi dira, banaketak eta berezoak laguntza teknikoa da. Gero Valentina administrazioan dago, eta ni Manu naiz, eta ni komertzialana. Egunero, 9:00 hasten gara. Lehengo gauza egiten dira, makinak martxan jartzen digu, eta gero masatzea hasten dira. Hau da, zerealeak, ura eta mineralak egitzen dugu, eta prozesu honetan almidonea sukrean bihurtzen da. Gero, prozesu hau ari denean, beste gauza batzuk egiten dira, asko gauzak. Zeran garagardoa misuratzen, mugitzen, ontziratzen, edo garbitzen, eta garbiketa denbora asko ematen dugu. Aurten, 16. urterrena auspatzen dugu, eta Naparbier 2009an jaio zen, 2008 krisiaren eta gero. Taldearen batzuk langabezian gertatu ziren, eta Juanek denboraldiz garagardoa egiten zuen etxean, eta pasioia, erabaki duzu, bizimodua bihurtu. Eta horrela jaio zen Naparbier. Garagardo industrialak, komertzialak, aurka gara puskarra bat. Poi, gero, bakarrik 6 pertsona gara. Da, enpresanen, ditxamo, bakarrik 6 enpresa txikia da. Gero, makinaria, gero ikustiko dugu, makinaria oso handia da, eta oso automatikoa. Baina, txikiak gara. Gaur, Irati zerbeza egingo dugu. Irati gure zerbeza ez ezagunena da. Lager rubia da, freskagarria, orekatua. Ogi zuriarekin, ustainarekin, eta lorea eta belar notarrekin. Eta Irati gure omenaldia, gure basoa famosoa dago. Naparbiren garagardoa egiteko beti 6 pasoak egiten dugu. Lehenengoa, eoztea da, zereala apurtzen dugu, gero mazeriazoa, hor gero ikusiko dugu, baina ura, zerealak eta mineralak egiten dugu, gero filtratzea, horrela da mostua zerealekin separatzen dugu, gero egozketa, hoztea, eta bukatzeko fermentazioa. Fermentazioan legamia, sukrea, alkoholen eta CO2 bihurtzen da. Goazen ikustera. Malta osoa dugu, hemen, eta lehen pasua Malta ehotzen da. Malta aleak apurtzen dugu, ura sugatzen erreza izan daiteke mazerazioen osoan. Eta hemendik hor joaten da eta apurtzen dugu. Eskutuko arma horiek, haien saretan itoko dira. Eskutuko arma horiek, haien saretan itoko
Eta hemen dugu zereala osoa eta zereala txikituta. Eta gauza txuria hemen dagoena, almidona da, eta oso importantea da, beraz, gero, pasu hurrengoan, almidona zukrean bihurtzen da. Orain produkzioaretan gaude eta eotako zerealak hemendik etortzen dira eta hor urakin mazeratzen dira albidoia azukrean bihurtzeko. Eta hor gutxi gorabehera ordu bi izaten dira, hortik. Ura, zerealak eta mineralak. Mineralak dira ura konpontzeko. Ura beroa da eta horrela almidoia zukrean bihurtzen da. Mineralak ura ekitzeko erabiltzen dugu. Kalzio, magnesio, sodio, karbonato. Mazerazio eta ondoren tana honetan etortzen gara eta hemen filtratzen dugu. Ura eta zerealak separatzen dugu eta ez da ura mostoa, mosto zukrea, zerealak hemen geratzen dira eta mostoa berriz hor etortzen dara. Eta zerealak ondarrak, gazoa ez dugu butatzen, baina nekazaritzat o animaleantzat erabiltzen dugu. Eta orduan ekonomia zirkularra funtzionatzen da. Mostoa, orain ez da mostoa, belke zukrea da, ez da garagardoa, da ura, gero mosto eta garagardoa fermentazioan bukaeran da, ok? Porque ez dauka alkoholik. Mostoa garagardoan bihurtzen da fermentazio ondoren. Eta filtrazio ondoren hementzen etortzen da eta irakitzen dugu. Zergatik irikatzen? Bi razoetik. Lehenengoa da esterizatua eta bigarrena, hirugarren osagaia gehiatetu, zera lupuloa. Eta lupuloa hemen gehiatzen dugu. Lupuloa landare trepadora da, cannabis familiakoa, ez dauka THC, eta garagardoa babeslea da, eta babestu eta gehiago zaporea, usaina eta mikatza ematen du garagardoan. Lupuloa gehienez amerikanoa da, europarra eta australiakoa. Baita ere, Herriberin plantazio txiki bat da, eta oso pozik gaude, zertaz produktu tokikoa usatzen dugu. Zaporeak zeinar frutakoak, landarekoak, lupuloatik etortzen dira. Zaporeak ogia ala mozoa, maltatik etortzen dira. Zaporeak maltatik eta lupulotik etortzen dira. Eta usainak baita ere. Usainak gozoak, ogiak, gauza horretako maltatik etortzen dira, eta frutak, loreak, beste gauzak lupulotik etortzen dira. Eta orain lupulo hemen izango da, eta prozesu hau bukatzen diran, 100 grado gaude, hurrengo prozesua ostea. Zergatikan fermentazioa, ala mazeitik 25 gradoan ale motakoak edo 8-12 gradoan sortzen da, eta orduan 100 gradotik, adibidez 16 gradotik, ozten dugu mostoa. Hau txoke termikoa, lortzen dugu mostoa temperatura adekoan eta ura beroa. Eta ur berorekin erabiltzen dugu o garbiteko o berriz garagarra egiteko. Ura
ura beroa errekuperatzen dugu. Orain, mosto azukreakoa dugu eta fermentadoren tangan sartzen dugu, honetakoak, eta hemen legamia gehitzen dugu. Legamia, zukrea, bi gauzaz bihurtzen da. Alkohol eta CO2, eta dióxido de carbono. Eta hemen, gutxi gora, 10-tik 20 egun, egoten da mostoa, zukrea alkoholen bihurtzen, eta prozesuan bukaeran garagardoa da. Guk egunero, neurtu gara egunero, zukrea eta alkohol eguneko zenbat dagon, eta iritsi dugunean nahi duenean, prozesua bukatzen dugu temperatura 0 gradutra butatzeko. Eta 0 graduan edo zein ondarra hementxe etortzen da eta butatzen dugu. Normalean, lau osagai hauzen dutu. Ura, gara malta, lupula eta legamia. Hau da, alemaniarra lei de la pureza. Lei errogoenbot, da lei oso zaharra, eta da, nola egiten da, Alemanian horrela egiten da garagardoa. Gero guk artesanoak gara, eta beste osagarra utilitzan dugu noizbait, eta gero izango duzu. Hartzidura prozesua amaitu ondoren, garagardoaren temperatura 0 graduraino iristen da. Ezpurutasunak eta legamia hondarrak auspeatu eta kendu egiten dira. Ondoren, heltze fasera igaroko da. Heltze prozesuan, garagardoa egonkortu, garbitu eta argitu egiten da. Oztari, denborari eta pazientziari esker. Naparbirren garagardoak botilan, latan eta upelean ontziratzen dira. Bi upel mota erabiltzen dira. Inox upelak, itzultzeko modukoak, oso iraunkorrak baitira hondakinik sortzen ez direlako. Batez ere, tokiko merturako erabiltzen dira. Baina Nafarrotik eta Euskaditik kanpo ere saltzen denez, Katalunia, Galizia, Andaluzia, edo Japonia, Bulgaria edo Ameriketako Estatu Batuak, besteak beste, bidalketa horietarako erabilera bakarreko upelak erabiltzen dira. Barriak betetzeko makina hau erabiltzen da. Alde batetik itzultzeko barriak garbitzen dituena, eta bestetik mota guztitako barriak betetzen dituena. Teknologia honek produktuaren kalitate gorena mantentzea ahalbidetzen du. Alde honetatik, ontziratze lerroa ikusten dira, lehenik botiak eta latak etiketatzen dira, ondoren makina automatiko honetan betetzen dira. Eta azkenik, ahokatu eta ostean biltegiratuko dira, Naparbirretik taberna eta denda honenetara bidean irten arte. Upelak bi mota erabiltzen dugu, plastikoak eta metalezkoak. Eta zergatikan, honetak erabaldi bakarragoak dira, eta honetak etorri behar dira fabrikara geroago, baina ekonomia zirkularen txat eta ambientaren txat oso hobetoak dira, zergatik hauetakin ez du hondarrak egiten. Eta betetzen dugu makina honekin automatikazki kupelak betetzen du eta metalezkoak garbitu baita ere. Eta horrelakin, makinak automatikoekin lortzen dugu kalitatea onena beti. Egun batean, 300, 500 egin dezakegu. Gaur egun oso pozik gaude, Naparbirko garagardoa mundu osoan dago. Gure garagardoak iretsi dira Estatu Batuen, Japoniarran, Europa guztian, eta oso txikiak gara, baina oso pozik gara Nafarroaren izena garagardoekin mundu osoan portatzea.
Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erra nun den wali. Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erra nun den wali. Etxetik atera zortziak aldera. Ez dakit gaur bera berri zen ez aizen. Atetik atera ta berriz berbera. Militarrak mobekarrika apaintzen. Lau daude izkinan betiko errutinan. Zede xeroso naizen. Milaka aurril dituzte Palestinan. Ta hemen txakurrak sinan. Garagarda ontziratua denean, hotzetan gordetzen dugu. Zeran, hotzean temperatura adekoa da, ederkia gordetzeko. Eta hemen geratzen da, eta gero banaketak egiten dugu edozeinera. Nafarrara, Euskadira, Europara, eta edozer mundura bai. Gutxi gora bera 10-11 gradotan egoten da. Eta horrela, denbora luze, kondizion hoberenak dagoen. Gutxi gora bera bai, etxean temperatura 7-6 gradoan dago, 10 grado on dago, ona da. Batzutan gehiago, batzutan gutxiago, uda baino lehen asko egiten dugu, eta kantita handia dena, eta poi udaren eta gero gutxiago da. Banoa lan atorrela ikusten dut kale ertzean eskale bikote bat zerupea du hotela. Erraiten da azteko edaten dela, ba uste dut antziek edaten dutela. Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erra nun den wali. Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erra nun den wali. Etxe garairen garbiketa, etxe garaia garbi eta leku bat duzu baldin eta sartzen bazira baldintzetan bizirauteko ariketan. Bi urrasta zubia, aturrik ainurri ez du irudia, odolez guztia, bandera guztiak nunote da beltz berde gorri zuria. Geltokitik geltokira, gaur nordoa zentzu egokira, mitoak ez zote ziren erori ba, orain erranen dizute ero dira. Irati da, gure garagardoa, lager, rubia, freskoa eta ez ezagunena, eta dastatu nahi bai duzu. Lehen bailen iritsi nahi luke eta autobusa berandu dator. Nok iskali nahi du mila zor, zombiak jator, lanera bidali autoen motor, guziak itzali erran orden nor eta nun den wali. Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erran nun den wali. Nor da nor eta nun da wali. Nun da wali erran nun den wali. Mota asko egiten dugu eta bi familia dira. Garagardo honetan urte osoan egiten dugu. Rubia bat, tostatua o gariko garagardoa. Eta gero, hilabetean garagardo espezialak egiten dugu. Eta egiten dugu aldi bat eta puntu. Eta hauek adibidez espezialek dira, hau garagardo beltza da, eta hau gure 16. Urterrenakoa egin da. Eta prozesuan ez da errezeta bakarrik egiten, baina baita ere diseinua eta garagardoan izena. Eta guztia da prozesu osoa. Garagardo bat, zerotik bukaerara, zaporez beteta eta prest oskailuan sartzeko. Inork badaki nongo zulotik ateratzen den bizitza. Inork badaki ea gure desira benetan den geurea. Kontra esanik
dugun koherentziarekin. Inork badaki nongo zuloa